Pinturra. Gure herriak, aizken 75 urtetan jasan behar izan duen basakeriaren aurrean, matxinada fascista, gerrate zibila, ondorengo errepresio krudela eta sistematikoaren aurrean, bi aukera izan ditugu. Bata, ahaztea, oroimena ere galerazi digutelako, edo hainbat pasadizo gogorra ekartzeak samina sortzen digulako, bakea nahi dugu eta. Bigarrena, aurre egitea. Era honetan, gertatu zena ikertuz, eta aurkitutakoa herriari ezagutzera emanez. Egia esaten behartu araziko diogulakoan. Justizia egin, erreparazioa lortu arte. Leku ez ezagunetan hilotzak. Edo gure etxeko atzeko patioan oroimen garratzak astuta utzi gabe. Gure taldekide batek ikerketa lanean ibili gerala maiz aipatu duen moduan, gu geu zer egin dugu orain arte gure herrian eraili fusilatu izan ziren lagunen oroimenarekin, zoritxarrez, guk ere astuta izan ditugulako aitortu behar dugu. Ulertzeko zaila, baina horrela gertatu da. Egun, bizitzen ari garen une garrantzitsu hauetan, orain arte galerazia izan dugun ibilbide berria asterakoan, geneukan zorrau justiziaz ordaindu behar genuela iruditu zaigu. Eta urtemuga esanguratsu hau aprobetxatu nahi izan dugu. Orduan gertatutakoa gogora ekarriz. Eta bizitza kendu zieten herriko 5 lagunei omenaldi xea emanez. Guretzako ere etorkizunari begira onuragarria gertatuko delakoan. Hau da, hain zuzen ere, gaurko ekitaldiaz hasiera emango diogun Zizurkil eta Gerra Zibila 75 urtemuga izaneko jardunaldien helburua. Hasteko, Xabier Lasa Andoendarra espreski ekarri nahi izan dugu. 4 haizetara gogoan taldekidea. Oroimenaren berreskurapenan partaide baino militantea dela esan genezake. Berak sortutako 2 liburu, Gerra Zibila Andoaindarren begietatik eta ahozko historia oroimenean lokartutako ahotsa, Andoaingo fusilatu eta errepresaliatuei ahotsa emanez, senitartekoen lekukotasunen bidez, gai honetan erreferente bihurtu dira. Berak ere eta bere taldekidei guztiek egindako lana eskertzeaz gain, Gerrate Zibila gure bailaran zer suposatu zuen ezagutzeko okasioa izango dugulakoan, emango diogu hitza. Zuekin, guztiokin, Xabier Lasa. Eta gotzo garbendia, horretuz... Zure ezagutzekin. Eta harima, taldeko harima izan dara horretuz taldean ondoenen, eta gaina gero, lagoezetara, ez dakit jaingo dizuen plataforma dela, Euskal Herrian hainbat talde biltzen dituen plataforma, eta han ere buru belarri dabilena, gotzon, batez ere hori justizia eta erreparazioa lema hori egia bihur dadin, hor batez ere klase politikoekin hor borrokan, behin agendatan ere frankismoko biktima horiek ere beren eskubideak eta beren guztiak izan dezaten hor dabilena borrokan, emaitzak goengoz askotan horma batekin topatzen nahi da gotzon, eta igual gerosio kontatuko dugu gehiago. Ez dakit, elero pixka komentatzen genuen nola egin nahi itzaldila, igual komeni da, egia zen memoria historikoa eta errepresio frankista eta
memoria historiko antifrankista beha ere, pixka moda jarri da gai bada azken urteetan, da hola. Eta hori notiziak izte zaigu, ez dakiz efosa bat irik dela Burgoseko ez dakiz herritan, edo bestia, eta omenaldi bat eitzaiola osintxun bergarako oso batia, ez dakiz ema fosilatu eta hola, eta pixkat nahazmena edo bitzat, gauzak terminoak ere nahaz bitzen ditugu ez, egia, justizia, reparazio, nun azten dan gauza, nun da bestia. Igual gure handeko taldearen sorrera eta evoluzioa pixkat esplikatuzko, ez dugu inorri ez dugu lezioik emanei, baina, pixkat modelo edo eredu bat izan liteke, bat gehiago badaude, noski, bai Euskalen, bai Estatu Espainiolian, zenbat talde sortzen nahi dian azken urtetan, harrigarria da. Baina, handengoa guri guk esplikatuko pixkat gure evoluzioa nola izan den, eta pixkat, batez ere, hasieran egiaren atzetik ebili galako hasieran 0 urteetan, eta poliki pixkat hausnartzen eta evoluzionatzen da, kontuatu geha, kontuatu ditzi geha batez ere justizia eta erreparazioa termino horien atzetikan horiek landu nahi izatera ez. Gure kasuan, horretu zer taldea sortu zen 2001an hobian, hori ez dakit Zaldibian agertu zela bi gorpu entzuko zenuten garai batean, eta hori izan zen ikuste pixkate zean biertzon edo ez, Leonen da saldu zian beste 7 o 8 gorpu eta hain ondorez logoi behar Zaldibiko persona batek nola testigatzen mantzun esan ez, beratxak edo enterratutako zia duela bilan. Eta guri beti tortzen berria egunkarian azalean nola azaldu zen arrazi handi batean ez, bi gorpu lurre azaleatu zituzten nian eta bi gorpu ezur bestik ez, eta dantzari bat ez, eta horrezko egiten da. Arrazki hori edo pixkat portada hori berriako, nik uste, netzat bintzat, berrian historian portadarik izarena ez. Hola ez, dakitarrik garena edo. Hori kontu ala zabaldu zala handoan, bi botil horiek, fusilatu zituzten ari, bi gortu horiek, handengo semiak zela. Eta horrela, gauza horiek zabaltzen dira eta nire lehen digane pixka egina daukane elkarrizketa batzuk, aspaldi, handoan nola, gerra edo, frankista sartu zianean, goera hori. Eta batzuk, familiar batzuk, gure bizilagunak, taldezka izu, Xabier, seme horiek handun dara, gure tarra baina jazta izango bat, eta, jendea hola galdezka herrian. 2002an, zatizet. Aldi berian, gotzon historialaria da, eta, arantza egin bat zebilean bazkide bezala, eta, beste bere lanetan daula. Eta laguna gainean ezaguna eta komentatu zen, hemen zauzer egin behar du, hemen gure kontuatu ginean azken batean galdetze horrekin ez, nire atea izan diteke, nire semea ez, andonien gertatu zen bezala, kalean bolo ez, handoen dara kotedian horiek. Halako zea bat gure itxutasun batean edo bizitu zen ginean azken batean, zela hori realitate bat hor, ez zala ekaingo zako basurotako historia, bezikan gure historia zela, gure izan zitekena gure atxarena, amarena edo atxonena edo hortzegona, realitate horrekin bizi ginela, baina ez ginela kontuatzen edo ez ginela kontuatzen da, izkutatu izan zelako, horre kontuatzen bat pixkat historian biratzen badezu azkenean realitate hori beren zenideak oraindikan desagertuak eta izkutatuak eta fusilatuak dauzkaten zenideen realitate hor daukagu, gure bizilagunek, azkenean familiarrak, Otsonen kasuan adibidez bat, hildako bat atxona edo atxonan handaia, zera, arrentezkoneko gertukoa. Horre, kontuatzen zera, horre, gerra edo frankistek militarki irabazten dutenean, nola bat bersio bat zabaltzen da, eta horrekin berroi urtetan moldatu behar dakate Euskaldunok, eta Franco hil ondoren, transizio horren madarikotu edo batzuntzan eredugarri izan den horrei esker edo horrein erruz, azkenean bigarren bersio bat edo zabaldu izan zaigula oandala gutxi garte, eta esan da, hemen danak intzean elkarri muturka eta elkarri joka ibilizean, eta hobena ahaztutzea da ez. Eta transizioak beste hori ekarri zigun, beste asko ekarri zigun, audientzia nazionala, ala, edo klase politikoa edo eliza edo hainbat estamentu bere horretan segitzea, horre impunitate guztiarekin eta inungo garbiketa edo inungo zarekin gabe ez. Konsekwentziko handik dazkaguna, noski. Orduan, hori bigarren berzio bat hori
bigarren berzio edo bigarren historiaren bigarren etapa horretan hori etorri izan, dana ahaztu nahi izatea eta eskrutatuta mantendu nahi izatea, ez? Eta orain ere, bueno, da, ez dakit, errelatoren kontakizun zaurrekin, termino horrekin hori datortigula berriz ere hirugarren etapa historiko bat, esan ez, bueno, azkenean hemen galtzailea irauzea, eta, bueno, hori, txika parentesi esateko ez. Baina kontua da hori, bueno, ikusi genuela horre bat zegoela egia jakiteko gose bat, eta batez ere eskubide batzuk hor zaudenak izkutatuta edo izkutaraziak. Eta, bueno, horretan ezketak egiten, eta mendik eta handik eta datua biltzen, eta horrela, bueno, urte batzuk pasak genituen eta familiarekin, da azkenean, bueno, batzuk, ekitaldi batzuk ere antolatu genituen Andoian, tartean, lehenoan deklarazio ofizial bat, liburua eta gero, 7.800 horrekin, bueno, txikat, errepresioaren mapa, nola batia azaldu nahi genolarik, zabat ere bai orogarri bat ere, nahiko, hogeita bi bintzat eraildako izan ziren Andoian, atxilotuak eta guztiak aparte, kartel bat ere atera genuen, azkenean izan zale, ekitaldi bat kalean hogeita bi aurpegi jartzeak, azkenean lortu genuelako izen abizenekin, izatezan hildako bat izan ziren, guk lortu genuen, bentsat izen abizenak aurpegia jartzea eta aurpegiaz aparte gaina esatea, baiek edo UGT-ko izan ziren, edo LSTU-ko sindikalistak izan ziren, edo ANV-koak, PNV-koak, baina idea batzu zazkaten da idea horiek zauzkatela biltzituzten ez. Etzan izan hola tuntun, harrapatu zituzten enbizikoak biltzituztela. Horren pixkat, gure taldearen pixkat evoluzionatzen dokuntzala, egia eta demorarekin edo, nola bate, hausnartzaren aurratzen ez da, pixkat konturatu ginen, familiarrak batez ere, egiaz gaina bere eskubide batzuk batzazkatela eta badauzkatela. Bukatzez ezkiena, baina hor daudenak eta merezi dutenak horiek azaleratzea. Eta, bueno, nola bate, horretan pixkat hausnarketaren denborarekin, zean bat praktikarekin eta jendearekin, biktimekin eta bilera batzuk egin, beste pixkat hausnarketa horretara iritsi ginen ondorio egitara, nola bate, hor, biktima horiek, biktimak izaten jarraitzen dutela, bizila gora ditugu. Eta beti jartzen dugu adibidea, nahiko ilustragarria dela Andoian, eta Andoian hartzen dugu, baina izan litekeena beste herri askotako, eta da, batetik adibidez dako, Maripaz, Artolazabal badakizue, López de la Calle eta giltzuenaren enbaztea alarguna daukagu. Eta bere bizilagun daukagu Maria Jesus Fernandezen atxa fusilatu zuten zalako, garai hartan eldia zan, aitzolek eta jeltzalek sortu zuten egunkari bat, eta horko Andoingo kronista zan, Patxi Fernandez. Eta baita izan orduan argiak funtzionatzen astero, eta kronikak Andoinik bilatzen zituen, denetikan, kirola postu bat, igandeko eliza zerrutan da, denetikan, baina euskeraz. Eta ugare fusilatu duten orduan, batetik daukagu Maria Jesus Fernandez, bere atxa bandikan nun fusilatu zuten, nun europera zuten, ez dakina, eta ez daukana errekonozituta eskubiderik. Eta onduan bizilaguna daka Maripaz Artolazabal, bere ez da guztia azkana, zorionez bere dagozkion eskubide guztia. Eta gaina, egozin hemen aldi itzen danean, diputazioan da, nabesten da, emizikoa Maripaz. Maripazek zea guztia, bale. Aldi berian daukagu onduan, Maria Jesus Fernandez bat, zaiona inundikan ere, ez errekonozitu. Orduan, ikusten genuen hor, agrabio komparatibo izugarria zegoela, dagoela, eta horretan, pixkat, lanean, pixkat hildo horretan gabetzala lanean, ez bakarrik egia, goizeo berandugu jakin liteke, zeba eta berandugu gutxillo, guk hori gogendala 10 urte zinean, eta horrean hasiko bagina, lortu genuen informazioaren gila da, erdila ez genukela lortuko. Hasi izen bagina, gogendala 20 urte, lortu genuenaren bikoitza edo. Baina horretan gabiltza eta igual Kotzoleko beto justizia transizionala zer dan, erreparazioa zer dan, eta
eskate bide horretatik hobeto esplikatuko dezake, azaldu eta... Gaia da, guk hau prestatu dugunean, pentsatuz, justu, oroimen historikoaren hildoan lana egiten duen taldeari nolabaiteko argibideak eskaintzeko asmoz eta helburuz. Ez dakit asmatuko dugun ala ez, orain bigarrengo zatian azalduko dugun honekin, baina adierazten dugu aurretik honen ardatza hain zuzen dela biktimen eskubideak zeintzuk diren oinarritzat hartuz, hortik aurrea egia nola lotzen dugun ibilbide horretan. Esan nahi da, Xaberek esan duen bezala, jakitea familiarentzako eskubide bada, eta gaina behar bat da, behar emozionala ere, baina egia jakitearekin oraindik bidearen laurdena bakarrik egina daukagu. Ze biktima den heinean, biktima izaerari eskubide batzuk loturik daude. Eta guk, hain zuzen, eskubide horien bete daitezen, errespetatu daitezen da bete daitezen dugu helburu. Eta hemen azalduko duguna, justu, ibilbide hori nola egin daiteken azaltzea da. Beraz, hemen ez duzute historiari buruzko azalpenik entzungo. Zati batean bai, gehien bat entzungo duzutena da, herritarrok zer egin dezakegun, herri taldeak zer egin dezakegun, egi hori justizia bihurtu dadin, eta justizia hori gero erreparazioan bihurtu dadin. Eta azken mezua da, gaur egun bizitzen ari garen fase politiko berri honetan, nola uztartzen dugun iragana orainarekin. Hoi da gure azalpenaren helburua. Saiatuko gara asmatzen. Luzegia edo korapilotxoegia iruditzen bat zuen momentu batean, beldurre gabe moztu. Zan dut, moderatzaileak edo taldearen arduradunak inolako problemarik gabe azaldu. Bueno, hortarako diapositiba esan da bezala, hildo horretatik dijoa. Eta, bueno, pixka bat justizia zitze egiterakoan, Estado Espainolean gertaturikoa 1926-tik 1939 bitarte hortan, nolabait, errebelio militarraren gertaera gordinenak urte ematen dira eta, baina diktadura 40 urte irauten du. Eta Franco hil ondoren, oraindik 40 urte horietan eraikitako estatuak bere horretan jarraitu egiten du, gaur egun arte. Ez da kasualidadea Franco izendatutako eredoroa gaur estatu buru izatea. Hori ez da kasualidadea, horrek esan nahi handia du. Borbondarrak frankismoan ezitu sorturiko familia eta estatu buru izan dira. Orduan, 36-tik 39-ra gertaturikoak Estado Espainolean errepikatuko dira bigarrengo mundu gudan. Eta bigarrengo mundu gudan atxiloketak, exilioak, erailketak, fusilamenduak, genozidioa, hau da, genozidio kontzeptua esan nahi du bat den moduan eta modukoa izateagatik batek pentsatzen duenagatik eraila izatea hori genozidioa da. Orduan, hori dena bigarrengo mundu guda kontestu hortan ematen da. Baina gau, ze gertatzen da 1945ean Estado Espainolean gertatzen ez dena? Arduradunak epaituak izan zirela. Jakingo duzuten bezala, 1945ean sortzen dira nazioarteko tribunalak. Iparramerikarrak, Bretania Handiarrak, Frantziarrak, Alemaniak, Italiarraz, Japoniaz
Japoniaz osaturiko nazioarteko tribunalak osatzen dituzte. Eta horietako ezagunetariko da Nurembergen osatu zena. Eta hor, naziak epaituak izan ziren. Epaituak eta gaina askok izan ziren urkatuak. Hori, bigarrengo mundu gudan gertatzen den hori, Estado Espainolean ez da gertatzen. Hemen, 1940an, frankistak estatu diktadura bat, frankista bat osatzen dute eta gaina irikitzen dute deitzen diotena la causa general. La causa general da, errepublikar bandoan borrokatu duten disidente izan diren guztien epaia osatzen dute. Eta hor, milaka eta milaka lagun izango dira epaituak. Eta horren ondoren, dakizuten bezala, konzentrazio zelaiak, espetxeratzeak, exilioak eta barta eragiten duenak. Hori, Franco diktadorea hiltzen denean, hori dena impunitatean jarraitzen du. Esan nahi du, hemen ez da inolako justiziarik egin, bigarrengo mundu guda amaitu zen bezala. Estadu oso bat, arduradun guztiak pasatzen dira erregimen berrira. Erregimen demokratiko deritzaion horretara. Eta orduan, galdera da, bigarrengo mundu guda amaitzen denean, norbaitek pentsatzen du, adibidez, erresistentzia frantzesak, partisanoak, adibidez, bere ekintza armatuen bitartez, nazi arduradun bat, edo nazi funtzionario bat, edo kolaboratzaile bat akabatzen duenean, norbaitek galdetzen du zein den biktima, hau da, nazi militar hori, edo funtzionario hori, edo partisanoa, galdera bere sanahia badu. Ze, kasu konkretu honetan, hori Europa mailan galdera hori erantzuna oso azkarra badugu, hemen ez da hori gertatzen. Hemen gertatzen da, estatu frankistaren aparatoen kontra akzio armatu bat egin duena, hori hiltzailea da, terrorista da, eta adibidez, Carrero Blanco biktima da. Edo Melitón Manzanas biktima da. Orduan, ze gertatzen da Europan hain garbi egonik eskema biktima eta hiltzailea zein den hemen hain garbi ez egotea? Justu lehen Xabierrek esan duen horretan. Hau da, hemen transizioan ez ziren egia egin, ez zen egia ikertu, are gutxiago ez zen justizia egin, eta horren ondorioa da, estatu estruktura guztia bere horretan pasazela erregimen berriara. Suare, aurrena Arias Navarro, eta gero ondorengoak kudeatuko dutena. Eta hortik abiatuta, mugimendu memorialistak nolabait bi konzepzio desberdin osatzen dira. Hau da, taldeak oroimen historikoa tratatzerakoan bi ikuspegi desberdinetik egiten dute. Alde batetik ditugu Europa mailan talde memorialistak zenolako ikuspegiekin lan egiten duten, eta bestaldetik dugu gure herrian talde memorialistak ze perspektibarekin edo ze ikuspegitekin lana egiten duten. Europa non justizia hori egin den, hau da, muga ondo definitu den zeintzuk izan ziren errudunak, genozidioren errudunak, eta zeintzuk izan ziren biktimak, beraien jarduerak zertan biltzen dute. Omenaldiak egiten, oroimenerako pasatako mina gogoratuz, askotan ere suposatzen dute, adibidez estatu frantsesean, bigarrengo mundu gudar kontestuan hildakoen oroimena egiterakoan, reafirmazio patriotikoa ere egiteko,
erabiltzen da. Resistentziaren ekintza ohoretsuak ere, gogoratzeko ere, nolabait ekintza egiten dituzte, eta oraindik ere badaude zenbait familia oraindik beraien aireak bila dabiltzatenak. Baina ikusten duten bezala, Europa mailan sortzen diren edo lan egiten duten oroimen historikoko taldeak ez dute bere ardatz justizia egitea. Ze justizia hori egina daukate. Egiten dutena da oroimena, gogoratu. Eta gaina reafirmazio patriotikoa edo politikoa egiteko bidea da. Claro, hemen Estatu Espainolean zer gertatzen da, justizia egin ez denez, taldeak zertan gabiltza. Egia da, talde batzuk beren lana bihurtzen dutela oroimena eta omenaldiak egiteko. Adibidez, zuek igandean egingo duzute, justu lehenengo atal horretan sartuko litzateken ekintza bat. Beste batzuk, beraien helburua da, historia egitea. Ikertu, jakin eta publikazioak egin. Eta beste talde batzuk, eta hor sartzen gara gu, goaz, egia jakitea, justizia lortzea, erreparazioa lortzea, eta gero berriz ez gertatzeko neurriak edo bermeak lortzea. Hau izango litzateke egia, justizia eta erreparazioa helburua lortzea, barkatu. Nazioarte mailan arautua dagoen helburuak betetzea. Ez dugu hau planteatzen kapritxoz, baizik eta nazioarte mailan dagoen legediak hau egin behar dela adierazten du eta gaina exigitu egiten du. Zergatik, biktimaren eskubideak direlako. Desagertu baten, fusilatu baten, errepresaliatu baten familiartearen eskubidea direlako. Eta guk hor zentratzen dugu indar guztia. Ez dugu ukatzen omenaldiak egin direnik. Omenaldiak egin behar dira. Ez dugu ukatzen liburuak edo publikazioak egin direnik. Horiek egin behar dira. Baina hori denak uztartu behar dira egia, justizia eta erreparazioa lortzearen helburuarekin. Eta hor da guk daukagun gabezia. Estatu Espainolean eta Euskal Herrian ez gera helburu horiek betetzen ari. Zergatik ez gera betetzen helburu hori. Gure akats bat da, gure erru bat da, nundi datorkigu akats hori. Lehen azaldu dugun iturburuan dago guztia. Eta da, transizioan alderdi politiko eta sindikalak nagusiki Moncloako paktoetan eta gero 1997an ematen den amnistiaren legeak egiten duena da punto finaleko legeak ezartzen ditu. Eta gaina esaten digute, inposatzen digute, Xaberek esan duen bezala, historia ulertzeko modu bat, eta gaina inposatzen digute ahaztura eta isilaraztea. Eta guk horrekin amaitu nahi dugu, eta hori guztia lortzeko nahi dugu, printzipioz, eta honekin da lehenengo azalpenaren lehenengo zatia, nahi dugu argazki honekin amaitu nahi dugu. Hau ez dugu onartzen, ze hemen kondensatzen da, hemen biltzen da, guain esaten ari garen guztia. Argazki hau da, 2010an, azaroak 26an, Araban, Ribera Altan, egin zen ekitaldi bat. Non, eskubita daukazute Idoia Mendia, dakizuen bezala Gobernu Baskoko Justizia Kontseilaria, eta ezkerretan daukazute Florentino García
eta Monika Barron bi errepublikar fusilatuen semeak. Orduan, herri hortan beraien aztarnak topatu zituzten, aurkitu zituzten, exhumatu zituzten, eta gobernu baskoak antolatzen du ekitaldio. Nolabait, aurkitutako aztarnen edo ezurren entrega bat, eta entrega protokolarioa. Protokolarioa, baina argazkilariak gertu dituztelarik, telebista gertu dutelarik, eta zer irudikatzen da irudi honetan. Alde batetik fikatu zaitezte eszenarioa. Eszenarioa dago barkatu, ez da azaldu baina eszenario ikusi, ur botilak mailean, hautzontzia, karamelu batzuk, eszenarioa bera ere etzaile axola. Beraiek dijoaz argazkia bilatzea. Eta zeni bigarrengo elementua familiarrak esan dugu, eta hemen daukagu Idoia mendia. Eta hor ditugu, azken finean, bigarrengo planoan, hau da, lehenengo planoan egon beharko litzatekena, dago, hortxe, bigarrengo plano batean, eta guk esaten gomez dela, tuperbare batean sartu dituzte ezurrak. Tuperbare batean. Imaginatzen duzute, ez dakit, ekintza armatu baten ondorioz, hildako baten aztarnen entrega olako bat eszenario honetan imaginatzen duzute, ez da. Hauek kapaz dira horrelakoa antolatzeko gure familia artean edo gure herritarren ezurrekin. Tuperbare batean, bigarrengo plano batean, eszenario horretan eta bat. Eta karo, hori kobertura ematen, noski, beti komunikabideak. Hor egon behar dira. Eta gero, daude, entidade zientifikoak hori ere bermatuz. Eta entidade zientifikoak edo zientzilari zenbaitzuk badute hor erantzunkizun handia. Zen eta azken finean, egora guzti honi ematen diote kobertura. Hor daude, beraiek egin dute exhumazioa, eta beraiek ematen diote guzti honi patina bat, itxura bat, objektibidadearena, zientifikotasunarena, eta gauzak ondo egiten ari delaren itxura. Hori da guk horrekin amaitu nahi dugu. Ze hau ez da egia, ez da esaten hor bi pertsona hauek errepublikarrak izan zirela, komunistak izan zirela, erailak izan zirela, eta erailak izan zirela bere ideiengatik. Eta ze ideiak, zintzuk ziren ideia horiek, errepublika, sozialismoa, askatasuna eta bat. Hori ezin dut adirazi, nola adiraziko dute? Errege baten estatu buru bat dute eta gaina onartzen dute, piperpotoa oraindik ere beren bandera eta ikurra egin dute. Orduan, beraien kontraesan horiek gainditzeko olako eszenarioak antolatzen dituzte. Eta hori da guk horrekin amaitu nahi du. Orduan, Xaberek esan du, hemen nik ez dute errepikatuko, zergatik sortzen den oroitu, zergatik sortzen den lau haizetara. Sortzen da, justu horrekin amaitzeko. Ze historian zehar, aukera asko galdu ditugu. Aukera bat, galdu genuen Nurembergo prozesuan, esan behar da, Agirre lehendakariak Nurembergo epaitegietara eraman zuela eta bidali zuela Gernikako bombardaketa agindu zutenen inguruko salaketa, hori egin zuen Agirre lehendakariak, baina ez zioten onartu. Baina gare hartako gobernuak oso garbi zuen justizia egin bertzela eta nazioarteko justizia hori egin bertzela. Eta Nurembergera jo zuen, baina gobernu legitimoa etzenez, gaina galtzaileen gobernu buru zenez eta nazioartean inolako errekonozimentu instituzionalik ez zutenez, gobernu hori ezin izan zuen aurkeztu Nurembergo prozesuetan parte afektatu bezala. Baina jo zen bide horretara. Eta hori galdu egin zen aukera hori. Esan da bezala, Moncloako paktuetan ere beste aukera bat galdu zen, pixkat adin luzea dugun gogoan izango dugu Moncloako paktuetan zer nolako erabakiak hartu ziren, eta horiek izan ziren
isilaraztearena eta impunitatearena, amnistiaren legea ere, 77koa, hainbeste kostatu zitzaiguna lortzea bere aspektu positiboak izan zituen, baina bere aspektu negatiboak ere, zergatik. Gure anai arreba asko atera genituen kartzelatik, baina amnistiaren legeak badu bigarrengo artikulu bat, non esaten da, diktadura frankistan, lehenengo, errebelio militarrean izandako erantzuleak, diktadura osoan eragindako heriotz, torturak eta bar, hori guztiak barkatu egiten zizkien. Bigarrengo artikulan hori oso garbi azaltzen zen. Eta hori da, guk justu nahi ez genuena. Bigarrengo artikulu horren edukia zen guk ebitatu nahi izan genuena. Baina, garai hartan, 77ko amnistia saldu zitzaigun, eta guk sinistu ere hein handi batean, amnistia horrek sortzen zituela oinarri berriak, non ez ginen berriz behartuak izango borrokarako. Aukerak izango genituen bide demokratikoetatik gure ideiak defendatu eta gaina askatasunean bizitzea. Hori ez zen gertatu. Amnistiaren legeak gaizki deiturikoak, ze nazioarte mailan deitzen zaio lei de punto final, eta nazio batuak, horrezaten dugun bezala, nazio batuak 2010an 3 aldiz esan zitzaion Estatu Espainolari hori onartezina zela nazioarteko legeriaren arabera, ze nazioarteko legerian punto finaleko legeak ez ditu onartzen. 3 aldiz izan da salatua. Hori guztiagatik, jarraitu genuen oportunitatea galtzen. Eta azkeneko 35 urteetan, non gobernu demokratikoak eta autonomikoak izan diren, ez dute maila honetan ezer egin. Egin duten guztia, ez da izan 36tik demagun fetxa bat jartzearen 77 bitartean estatu terrorismoak eraildako biktimen eskubidean defentsan, baizik eta justu 78tik gaur arte ekintza erakunde armatuaren etaren ekintzaren ondorioz sortutako minak nolabait erreparatzeko eman dira legeak. Baina beti kanpo utziz 36tik 75era eta kanpo utziz estatu terrorismoak eragindakoa. Beraz, hemen hori ere ez da kasualidadea. Lehen aipatzen dugun bezala, estatu frankista bere horretan, lehen Xaberek esan duen bezala, Tribunal de Orden Publiko bihurtzen da por dekreto bere horretan Audientzia Nazionalean. Hau da, juezak Tribunal de Orden Publiko ezagutzen duzute, edo aitzera izango duzute, Tribunal de Orden Publikoko jueza berak, epaile berak izan dira eta dira Audientzia Nazionala osatzen dutenak. Da, estatu aparato frankista guztia pasatzen da inolako depuraziorik egin gabe, zera, orduan, konfliktoa jarraitzen du eta noski bere neurrira egindako legeak dira. Eta autonomi erregimen honek horren ondorio da. Orduan, guk zer perspektiba ditugu gaur egun irikitzen zaigun egoera politiko berri honetan. Laur esan da, guk alde duguna da nazioarteko legeria. Nazioarteko legeriak oso ondo definitzen ditu zeintzu diren biktimen eskubideak. Eta horra aipatzen ditugu bi informe. 1997koa eta 2005koa. Bi informe resoluzio, nazio batuetako bi resoluzioek esaten dute. Biktimak guztiak daukagula eskubidea egia jakiteko, justiziarako, justizia gure aideekin egiteko eta justizia efektiboa egiteko eta jasotzeko eskubidea dugu, eta noski reparazioa jasotzeko
Eta gero, garantiaz de no repetición, deten zaionago da, berriz gertatu ez daitezen eskubide bortxaketa horiek, mekanismoak abian jar daitezen eskubide hori ere badugu. Karo, hemen gakoa dago zein den biktima. Bueno, nazioarteko legediak ere biktima zer den oso ondo definitzen du. Orduan, biktima da guk ulertzen dugun moduan, gure ahaideak, gure herrikideak jasan duten guzti hori, baina estatuak eragindako kalteak jasotzen dituenak ere biktima da. Naiz eta hemen dago matiz oso importantea, naiz eta konflikto armatu kontestu batean eman. Konflikto armatua dagoen kontestu batean ere, estatuak eragiten dituen biolentziaren ondorioz biktima sortzen ditu. Eta nazioarteko legedia hor oso zehatza eta oso garbia da. Eta hori da guk gure alde daukaguna. Eta horri eusten diogu, eta horren arabera esaten dugu. Oain esaten ari direla edo oain pilpilean dagoela zenbat hildako dira, zenbat zauritu dira. Bueno, oain dago kuantifikazioaren lehia dago, ez? Baipatzen dira 850 hildako izan dira. Ez dakiz zenbat exiliatu dauzkagu Euskal Herrian etaren eraginez eta barta bat. Bueno, guazen hitz egitea guztiaz. Guztiaz hitz egin behar baldin badugu, guazen guztiaz hitz egitea. Eta guztiaz hitz egitea da, 36-tik, 1926-tik, 1959 bitartean, hemen izan direla 12.960 erail. Desagertuak, kuantifikatuak, baina oraindik zerrenda hori irikita dago 127. Torturatuak oraindik ez dago aztertuta. Lapurketen kuantifikazioare oraindik ez dago aztertuta. Atxilotuak ez daude aztertuta. Prisioneruak bai, gutxi gora bera esaten da, 81.000 prisionero izan zirela urte bitarte horietan. Exilioak 151.000, aurren exilioa 35.000. Hoi dira datoak. 36-tik 59-ra. Kontuatzen bali mazarete, 50-tik 59-ra ez dago ezer aztertua. Galdera da zergatik. Zergatik ez da aztertu. 35 urtetan izan dugu, gobernu autonomikoak izan ditugu, bai Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba eta Nafarroan. Eta nola ez dira aztertu herri honetako seme-alabek zer nolako kalteak jasan dituen, ez dago aztertuta. Eta 1960-tik 2010-era kuantifikatuta daude, hor ikusten duten bezala. Eraildakoak polizia eta estatu terrorismoaren bidetik 474, desagertuak 7, torturatuak 5.797, zaurituak 1.158, atxilotuak 21.230, eta jarraitu datuekin. Hauek dira datuak ere. Orduan guk esaten duguna da, biktima bezala, herri honetan biktima asko dago, baina biktima batzuk horiek ez gera inun agertzen. Zergatik? Hori da guk eskatzen duguna. Nazioarteko legeriak eskubide ematen digu hau, errealitate hau islatzen. Eta hortarako daukagu nazioarteko legeria eta ditugu nazioarteko tribunalak. Eta hor, tribunal importanteenetarikoa da Korte Penal Internacional de La Haya edo Hagako nazioarteko epaitegi gorena edo penala. Eta horrek, korte horrek oso garbi azaltzen du ere
eskubide batzuk ditugula. Biktima bezala eta herri bezala. Orduan, marko horretatik abiatuta zein dira gure helburuak. Bat, garantizatu behar dugu, gu biktima bezala, gure herrikideek edo anai-arrebak, edo aiton-amonak, edo dena delakoak, beraien eskubideak izan daitezela tratatuak gaur egun biktimatzat hartzen dituzten sektore horien berdinak. Hau da, Meliton Manzanasi estatu honek biktima izaera errekonozitzen badio eta horregatik bere familiarteak baditu eskubide batzuk, adibidez, indemnizazioa, lehenengo, egia jakiteko, nor izan zen ekintza horretan parte hartu zuenak, izena bizenak, zeintzuk izan ziren arduradunak, gukera bai, jakin nahi dugu zeintzuk izan ziren arduradunak. Martxoak 3, dakizuten bezala, martxoak 3 1996an Gasteizen 5 langile erail zituzten, eta talde hori 4 haizetara gogoaneko partaide da. Orduan, haien familiarteak esaten ari dira, zein izan ziren gure anai-arreben erailtzearen errudunak? Jakin badakigu. Polizien izen abizenak badakizkigu. Eta dakigu, momentu hartan arduradun nagusia Manuel Fraga Iribarne izan zela. Orduan, gero, martxoak 3 talderak esaten zuen, guk arduraduna zein den badakigu, nazioarteko justizia honek guri eskaintzen digu eskubidea gizon hori errudun bezala izendatzeko eta dagokion erantzukizunak eskatzeko. Orduan, diot, Meliton Manzanasen familiak eskubide hori badaukate, hau da, jakiteko zeintzuk izan ziren bere aideen zera, guk ere bai, Meliton Manzanasen aideak bali badaukate eskubidea justizia eta komila artean errudunak epaitzeko, guk ere bai, eta reparazio mailan Meliton Manzanasen guraso aideak bali badaukate indemnizazioa jasotzeko eskubidea gehi bere aideek unibertsitatea doainik jasotzeko etxe bizitza babes ofizialeko etxe bizitzarako jasotzeko erosteko eskubidea edo funtzionari izateko oposizioetan beraien aideak lehenestea horretarako eskubidea badaukate gureak ere bai. Orduan, lehenengo helburua da min berdina eskubide berdinak. Hori da lehenengo helburua. Eta horrekin gaude borroka oso frontalean azkeneko 35 urteetan agindean egon diren alderdi guztiekin. Ze hau ez dute onartu. Ze hau onartzea suposatzen du lehen aipatu dugun transizioan egindako ukapen guzti horiek errekonozitzea. Eta hori kosta egiten zaio. Gehienez, hemendik 2 hilabetetara entzungo duzute aterako dutela lege bat non nolabaiteko limosna banatuko dute. Halako poliziak eraildako halako familia, mutilo neskaren familia artei emango dioten nolabaiteko ayuda. No indemnizazio, ez indemnizazioa, ayuda. Eta ayuda limosna. Guk esaten dugu erderaz, nosotros pedimos justicia y ellos nos ofrecen caridad. No, justicia, berdinien. Ze beste helburua eskatzen ari gara edo zel beste helburua dugu. Bat, gai honetan inplikaturik dauden agente sozial guztiak hildo honetan jartzea. Hau da, egia ikertu, justizia lortu, erreparazioa eta ez errepikazaren bermea. Eta gero hemen daukagu beste bide judizialak irikitzea, ze hau lehenago edo beranduago epaitegietan bukatu behar du,
Estado espainolean edo nazioarte mailan, eta hor dago guk esaten duguna judizializazion, epaitegi bidean jarri behar dugu, egia honetarako balio behar du, ez gure etxeko liburutegian liburu on bat eta berazgarri bat izateko, baizik eta egiak balio behar du justizia egiteko, eta hortarako egiten ari gara protokolo bat aktibatzen, datua jasotzeko, eta hori da, adibidez, Zizukil edo Bilagunako taldeentzako baliagarri izan daiteke, protokolo bat, nola jaso behar diren datuak baliogarri, judizialki baliagarri izan daitezen, nola jaso behar diren datuak, hori protokolo bat daukagu hori aktibatzea. Gero, hor jartzen dugu, Relaciones con el HIC, badakizute Grupo Internacional de Contacto, ezaguna izango zaizue aieten egin den nazioarteko konferentzia. Nazioarteko konferentzia horietan, Grupo Internacional de Contacto kideekin egon gara, eta datozen hilabeteetan jarraituko dugu entrevistak izaten. Ze helburukin, errealitate hau, 36an sortzen dena, eta bihar arte irauten duenak, errealitate hau, estatuak eragindako kalte eta estatu terrorismoak eragindako kalte guzti horiek nazioarte mailako agendan sartzeko. Eta printzipioz lehenengo entrevista izan dugu, egin dugu dokumentazio mardul baten entrega, eta konpromiso daukagu datozen hilabeteetan gurekin elkartuko direla helburu hori lortzeko. Gero, beste helburu bada, Europako giza eskubideen komiteetara jotzea, oraindik ez dugu jo, baina bai jo dugu nazio batuetara. Nazio batuetako giza eskubideen lan batzordean ja agertaldia egin dugu. Eta han agertu dugu, eta azaldu dugu, eta dokumentatu dugu, Estado espainolean nazioarte mailan jasotzen diren, edo nazioarteko legerian jasotzen diren eskubideak ez direla errespetatzen. Eta horren aitortza badugu, eta esan zaigu, beraien ikuspegitik, Estado espainolak legez kanpo ari dela. Eta salatzeko bidea irikia daukatela. Baina guk hemendik egin behar dugula indarra. Boi dira gure helburuak. Eta hori guztiak, beste momentutan hitz egingo dugu, Euskal Herriko Egiaren Batzordearen sorrera izango lukete helburu. Hortxe bukatuko dut, ze hemen urrungo pausa litzateke lehen aipatu dugun lan metodologian sartzea, baino luzatu egingo litzaiguke. Lan metodologiak egiten duen ekarpena da, egia ikartzerakoan oso importante da zenbait pausu errespetatzea, ze horiek errespetatzez badira, gero epaitegietara joaten garenean, ez zaigu balio hau aurkeztea. Ez zaigu balio aurkeztea. Epaitegietan esango digute, eso es su opinión. Eso es lo que el que ha escrito eso cree o piensa que ocurrió. Eta hortarako oso importantea da metodologia bat jarraitzea. Ze metodologiari jarraituta, familiak izango luke bere aidearen edo beraren torturatu izan balima da, Jose Arregi dut hemen buruan, bere biktima horren karpeta personal bat izango luke, bere dokumentazio guztiekin balio judiziala izango lukeena. Eta balio judiziala duena, dokumentu horrek ez du kaduzidaderik. Baizik eta balio du generaziontako eta urrengo generaziontako. Horretik da hain importantea metodologia. Eta metodologioetan kondensatzen da azaldu dugun guztia. Hau da, egia jakiteko eskubidea, justizia jasotzeko eskubidea, erreparazioa jasotzeko eskubidea, eta gero azken asignatura pendientea da ez errepikatzeko bermeak. Eta ez errepikatzeko bermeak esan nahi du. Nazioarteko legeen arabera. Estatu autoritario edo diktadura batetik estatu demokratikora pasatzeko bide hortan ezinbestekoa dira erantzunkizunak eskatzea. Eta estatu aparatu horren depurazioa egitea.
hori egiten desden heinean, nazioarteko legeriaren arabera, ez dira bermatzen ez errepikatzeko neurriak. Eta horregatik, eta baitzen dut, horregatik guk momentu honetan pentsatzen dugu, ez errepikatzeko bermeak Gernikako akordioaren bitartez lortu ditzazkegula. Eta lau izetara gogoan, eta oroituz, taldea bera ere, momentu honetan Gernikako akordioaren mailan gaude burubelari lortzen, burubelari lanean. Hori, ziklo hori izten denean, pentsatzen dugu, aipatu ditugun 3 ardatz horiek beteta izango ditugula, eta behingoz biktimak ditugun eskubideak errespetatuak izango zaizkigula. Eta nik amaitzen dut, ez dakit oso luze egin zego. Nik aprobetxatuko nuke Xabier Ebendola, bakada txiki bat, badakit bi liburu garaitula Xabierrek, minutu batien liburuei orkeste eskatuko nioke, eta bide batez zentratuko gaukek eskatemenko historia hori bat. Ezeko aleno, labur zertan ibili gehan urte horietan da komentatu eta, bueno, astu zait beste eskulturare bultzatu genula udalak altxatu zezan, hori ibai bazterrian dagoen eskultura bat, eta, bueno, ia esan hor urtero antolatzen deuza bat, okitaldi bat, apirinak 14an Errepublikaren egunean familiarrekin daula, eta, bueno, esperientziak esan digu leku horrek pixkat familiarrentzako eta oso baliagarri izan dela, ez? Gauza emozionala, gauza pixkat azken batean da, urtetan da urtetan, da hori Plaza da Zabalaren familiarrak adibidez ondo jakin gute, ez? Eskutatua edo desagertu eukitzea familiar bat, da egoera permanente batean, ez? Ezin egon batean, da 75 urte pasa dituzte askok, eta nola edo ala, nahiz eta ez jakin ezurraketa, nun behen nahi den ezurraketa nun egingo dian, bentsat leku bat, orain eta edukiztuten nahi 70 urtetan edukiztuten leku bat bentsat badaukate bastakit. Urtean behin, egoi hauetan, batak tartekare pasatzen zantzikan eta lore batzuk ikustetuzu, besteik gabe, eta esatezu, familiar bat egun da ben, eta familiar beak ere tarteka egoten gabiekin eta esaten digute, bentsako halako asetu bintzat zeuzen asetu diela eta emozionalki, sentimentalki eta pixkat leku hori daukatela, ez dakit nola esan, eta ritual bezala erabiltzen dute rajun eta bere zeremoniak, eta aparte, apirinak 14an antolatzen dugun ekitaldi osta, aparte, familia bentzak, hori oso importantea da, ez? Pixkat simbologiaren mailan, baina, hori de lortu dugu. Esan eta beste urte horietan ekitaldi edo iniziatiben artean hori eskulturaren hor dago eta gero liburu bat, komentatu zu xineko mekutiko liburu esplikatzen. Egia zen hemen saiatu ginen errepresioa Andoinen sartu zian frankistak Nafarrote zedoz molaren ejerzituak. Ez, euskaraz eta gazteleraz gitarra baztak ez azpirun zeiron da piko horri. Saiatu ginen pixkat errepresioaren mapa egiten ez. Zate, hasi ginean batekin izketan, besteak izketan, kontatu ginen Andoainek 4.000 biztanle eukirikan, ez dakit, izango zen igual zezurtilen bikoitza, zezurtilen 1.500, 2.000 horretu zitu garaietan. Zenbateko errepresioa zenbatan jo ditzizan ez, genozidio hitza aplikatzean jo. Hildakoak 22 bat atezian, hildakoak zehitun, bere ala eskarmentu modun hartuta zezurtilen gertatu zen bezala ez. Ebakuatuak, frankistak iritsi bezperan beste 2.000, pentsatu, 4.000 biztanle zituen herri batek, 2.000 derrepente Bizkai aldera ieso entzuten. Kartzeleratuak ere zenbat pila badia, esiliatuak, hilia moztu zienak emakumeak ere beste 30 bat, hori pentsatu azkenean, hor, molarena, azkenean Andoain epatzen da, baina, Andoain, Zizurkil, Bilagona, Tolosa, azkenean nahiko berdintxua dira kasu guztiak, eta da hori, molaren altxatu zen ejertzituak, ze bilatzezun, herri batean sartu eta beldurra sartzea, lehenbizikoak, harrapatzen zituen lehenbizikoak, herrikoek salatutakoak, noski,
horiek hartuta erail liberala, eta nola batxe beldurra, eta estatu berri baten zehai posaketa hori izartzea. Andoinen 22 bat fusilatu zituen bezala, zizurkileen 5 o 6, akela ez zituztelako harrapatu, gainontzeko egia zeintzutelako, ez. Ordu pixkate, hori izan zen gure lebiziko esan mapa, hemen errepresioa oso latza izan zela. Eta latza izan zen gaina, kontuatzezak egoten bildako, takizen bat, eundaka atxilotu, evakuatua, esiliatua asko ezin itzuli, beldurra gatik, azkenean da, azteko generazio oso bat zapaltzen duzu, azkenean 22 horiek ere, zian UGT-ko militanteak, geolakoak, EUBkoak, eta generazio oso bat zapaltzeaz gain, generazio horri eta hurrengoan ere beldurra hori pixkat txertatzea, baino era bat, ez. Eta gero, esatezu, gero normala da, eta berriro ez dakite Del Valle eta Txilarteki eta horiek etorri izan arte, generazio berri bat etorri izan arte hor, ikusten da, 25 urteetan inor ez dara mugitzen edo ez, eta zerrati da, azkenean beldurra hori sartuta dagoela da. Eta pixkat generazio hortako sektorik aktiboenak edo daudenak lurperatuak edo daudenak kartzeliatuak edo lanik gabegatuak eta goze sarkatzen da hori. Eta orduan, horiekin nahikoa zerkaten familia horrega atatzeak, orduan, 25 urtetan zer gertatzen da. Horren, nolatik pixkazan, mapa hori, gara jartako mapa hori tia, baina esatea, mapa horren ondorez, errepresioaren ondorioz, hurrengo generazioak horrela jardun dugu ez. Ez dakit, hori, honi daukionez, eskate... Bai ez, bai izan egin, azken urtean, zorionez, bai, Teodoro Hernandorena taldea, gero bilagunare Morza eta mengen da, eta jendea mugitzen ari da, eta zorionez, bintzat, behan du, aigia danok ere, baina eskate mapa hori azaltzen ari gara, ez, mapa represiboa izugarri izan zela, eta gutzonen lehen esatezun bezala hemen genozidu bat gertatu zela. Premeditatua, sustailak 18 aurretik ja, argi zegoena, helburuak zintzian, eta zan generazio oso bat, errepublika gara jara, aspaldiko partez ikusizuna hemen gauzak aldatu zitzezkela, eta izarte justo bat, eta justoago bat, eta bihurtu, generazio guzti hori dana errotikan ebakina izan zen eta lortu zen, osarian bezala. Lortu zen edo akatzia literalki, edo bestela, beldur hori, generazio transmititu da beldur hori egotea. Ez hori, historia larrorik zatezun ez detu lertzen beldurra hondik anola dago jendeak. Goze ginen elkarrizketak da egiten, batzen ez, nola 2002an batek esatezu, baina hoen azteman ez, Gorra zibilak eta gara jartan zelintzizki guten, eta alkatiak eta jantxuak eta hoen zenbalagai bizidianak eta hoien egintzizki guten guztiak kontatzen hasten bagia, gero igual etorriko zait hartzon, eta inputatu inguna, eta pentsatu, nolako 2002an, hoen dikane nolako mentalidade, beldur hori noraino zenbat aino zegoen sartuta, ez. Hori dauko inez, eta gero igual bestia igual gotzuneko beto esplikadetak izan zenako batez ere redaktorea edo egia, justizia eta bigarrengo partean, itzaldiaren bigarrengo partean gehiago azaltzen duna ez. Euskal Herriko egiaren batzordea, egia, justizia, reparazioa ez errepikatzeko bermeak. Nabazetan haguak ateazun kontestualizatzen duna ez, justizia, transizionala, munduan zehar nola gertatu gara, eta adibidez Ameriketan ere, Argentina, Chile eta Uruguay eta inguruetan ikusten egia, punto final horiek ere aidiala hankasgora jartzen ez, eta piskat bidia sentitzen egia, ez inguruetan, eta piskat kontestualizatzen duen liburu bat, piskat ala, eta igual nire daikola. Ez, bakarrik horrek beste kontestu bat denez, baina Xeberri, generazio oso bat akabatu nahi izan zutela, alde batetik, kopuruak hori erakusten dute. Molak berak ematen duen agindua da, herri guztietan populazioaren 5% edo 6 sartu bezain pronto akabatzea zuten tropak, militarrak, agindua, bete beharrekoa. Para que fuesen medidas ejemplarizantes. Hay que generar terror. Hori da, molak ematen duen agindua. Eta oso esanguratsua da, hobi komunak
gehienak edo guztiak ez esateagatik frentea egon etzen herrialdeetan ematen dut. Adibidez, Nafarroan etzen frenterik egon. Ez zen aukerarik egon frenterik esateko, ze harrapatu zituzten guztiak garbitu zituzten, eta beraz hor adierazten da zein zen matxinatuen helburua. Baina ez da bakarrik hor islatzen hauen helburua generazio oso bat akabatzerena, baizik eta gero aur lapurtuen fenomeno horretan, gertaera horretan, hau du helburu. Hau da, Vallejo Nájera, mediku famatu arek, ematen ditu bi agindu, alde batetik. Gorrien seme-alabak berredukatu egin behar dira, berrezi egin behar dira, horregatik kentzen zaizkie aurrak eta falangistei, karlistei edo frankistei ematen zaie, aur horiek garbi ezituak izan daitezen, eta jarraitu ez dezaten beraien gurasoen akatsa edo desbiazioa, eta bigarrengo neurria egiten duena da, gorri, errepublikar edo abertzale direnak aztertu egiten ditu eta ahalegintzen da ikuspegi psikiatriko batetik sendatzen. Ze eurentzako abertzale izatea, komunista izatea, anarkista izatea edo republikar izatea gaixotasuna zen. Orduan, aplikatu zituzten neurriak izan ziren justu generazio oso bat garbitzeko eta berrintzeko estatu berri garbi bat eraikitzeko. Hori izan zen 40 urteetan agintean egon diren politiko eta militar horien helburua. Eta gordinki esan behar da, ze gordinki aplikatu zituzten beraien teoriak eta ikusmoldeak. Orduan, ez da kasualidadea hemen gertatu zena, dana aurretik planifikatuta zeukaten. Eta apostila bat, pixka bat, argibide bat eta bukatzeko, ez? Adibidez, guk gerra zibila aipatzen dugu. Gerra zibila konzeptua hori ere beraiek erabili eta asmatu duten konzeptua da. Ze, gerra zibilak esan nahi du, herritarren artean egon ziren liskarrak izan zirela horren kausa. Eta hemen, herritarren liskarrak beti egon dira. Baina, kasu konkretu honetan, liskar horiek, errepublika garai osoan ematen direna, da, tentsionamendu politikoa, tentsionamendu soziala, hemen konfliktori gabe gizarterik ez dago. Gertatzen da, 36an, konflikto horiek bihurtzen dituztela, konflikto armatuan militar matxinatuak. Eta militar matxinatuak estatuaren eta herritarren baliabideetaz baliatuz eta erabiliz herritarren kontra egiten dute. Eta herritar horiek ez dute ez armarik, ez organizaziorik olako matxinada militarari aurre egiteko, eta ez duten mediorik. Historiak ikusten du, gure gurasoak edo gure aitanamonek joan zirela buzoekin eta eiza eskopetarekin zutenen kasuetan. Hori ez da gerra zibil bat, ez, hori da matxinatuei aurre egiteko herritarren erreakzio defensibo bat. Hori ez da gerra zibila. Eta are gutxiago da gerra zibila, kontuan hartzen bat dugu, matxinatuekin batera, alemanak, ejerzito alemana parte hartu zuela, ejerzito frankista lagunduz, baina ez ziren etorri nazioarteko brigadistak etorri ziren bezala eskutzik. Ez, etorri ziren organizatuak,
bere enkuadramendu eta bere aginte militarrarekin, bere armamentuarekin, bere instrukzioarekin, bere tankeekin, bere unidade militar oso osatuarekin. Bai alemanak, bai italiarrak, bai marrokiarrak, esango genuke gaur egun esateko moduan, eta portugaldarrak. Eta horiek osatzen zuten datua importantea da. Matxinatuek ejerzito frankista, ejerzito frankistaren osoaren 40% osatzen zuten. 40%. Eta bere abiazioekin, Gernika hor daukagu. Bere abiazio ondo armatuarekin. Hori ez da gerra zibila. Hori da, bat, errebelio militarra, hau da, herritar indefensoen kontra altxatzen direnak eta ekiten dutenak, eta nazioarteko agresio bat. Alemaniar, Italiar, Portugaldar, da nazioarteko estatu fascista nazien agresio bat da. Eta hortan ere, terminologia erabiltzen den, ondorio bat du edo bestea. Eta hemen, gerra zibilaren konzeptua beraiek asmatu dute. Zergatik? Balen esaten nuen bezala, adierazteko, bueno, haizu, hemen errodunak danak izan ginen. Herritarren liskarrak izan ziren. Gero ondorioak danak jasan genituen, alde batekoak eta bestekoak. Eta hori ez da egia. Ez ikuspegi historiko batetik eta juridiko batetik are gutxiago. Horbaitek interesa hori moduka, badaki liburuak baitu zela zela batzuk, Horbaitek nire badi badu. Nire bakarrik pixkat bore batu nuke hori Teodor Nandorean bezalako taldiak, edo Bilaunakoak, edo adibidez hainoak begarraian nintzun, Lumanen nintzun lana, edo Aztasunak. Aztasun irugizkat eta zan, pixkat ezkenean kontuatu gara edokoakin adibidez unibertsitateak, ez estamentu zientifikoa unibertsitateko katetarunak eta historialanak ez dutela urtebietan egia azaltzeko eta represioaren realitate hori azalerazteko ez dutela deus asko egin, eta azkenean izan behar izan dutela, herritarrak eta pixkat historialari izan gabe nola batxe, jarri dianak historia egitera. Eta hori esker, lehengunean ez dakit adibidez egoen bururatori zai Santiago de Pablo bat historialari katedratiko, Euskal Herriko Unibertsitateko katedratikoa historia garaikidean daula, eta horrek, hori bezalakoak, aipatu dut, baina horrelako asko jota indi izan dituna izan da Agirreren biografi idatzi eta horrelakoa bai ez, pixkat eliteko jendearen daula, baina sartu gabe pixkat errepresioan eta ez zaienak interesatu gaina lokaztea edo zikintzea gai horietan ez. Eta justu Santiago de Pablo bat, lehengunean hemen gaina daukate fotokopia dut lehengo zialean diario asko nahi komentatzen dizuet irakurtzea ez, pixkat fase berri honetan beak ere nola kontatzen du, esaten du nola kontatuko lukeen etaren historia adibidez ez. Eta, pixkat da bizina gabe, alde batekoa da hori terrorismo gutxea eta ez dakit zer bat zen, beldura, eta bestia da estesos ez, esaten da hori, estesos ez. Se le ha pasado, se le fue un poquito la mano eta besteik gabe ez. Zene, kontu zibilik gaitez ez, azkenean berriz ere, historia egitea etorriko dira, guain etorriko dira hori oportunista horiek, zer egin ez dutenak guain arte, katedratikoak eta titulu handia batenak eta horiek igual etorriko dira beren historia kontatzea, baina beti goetikan ikusitakoa ez, eta ez azpikoa da. Etorkizunea behira Norbaitek ezkerrak gotezkotan, gu bitzazuei baberizuegu, busutruk etorri dira, olako lan egiten, herri lan egiten, da benetan epatzen. Nik galdera bat, nahiz jendiakin nizein asko enteratzeko, hor nun batetik hainbeste liburuei idazteko informazio bilatuko txuban, zer udaldetxetan, o epaitegitan, o gutxo bera beste herritan gutxo bera jakiteko nola ze bide hartu, nola... Guk iturrian ezberdinak erabili genitu, bat izan zen jendei galdetzea. Eta lehen balen gaina jendei galdetzea hiltzen zijoalako. Eta ez dakit, berreundi gora elkarrizketa egin genitu, batzuei igual 3, 4, 5 saiokoak, 5 arratsaldekoak, gero jende daitua da, eta behiekin pasientziak egin, beste batzuei igual kalian harrapatu eta aizu, eta patotxo batean apuntatu datu batzukela. Berreun bat gehiago egin genitu, egia esan, batzuk hori gratuak atu dira, beste batzuk, ez?
hori pixkat iturri zuzena, ez? Eta gero, karo, iturri zuzen hori pixkat kontrastatzeko hori behar izatea, bai, udaletxeko agiriak, ez daude asko, eta segunda udaletxetan, honek, Aramburu, komentatzen laguna izugarria bilatutela, ez zuzkilen ez dut ustean beste da honik, hori da bakoitzaren, garaiateko funtzionari frankistek eta errez dituzten edo ez, partimilak Espainiko zeak asko errez ditun bezala, frankiltzanean dauna ez. Hori, beste iturri hori izan da, udaletxetik ateatakoa. Epaitegitan asko gertzen da idatzetan. Ja, epaitegitan da, jasan, aurreko fusilatuak eta bueno, zer zer beti ditatu bat, o bastakit polioeko sarrera, adibidez, polioeko kaposantuan liburuan zer aipatzen da, tarteka Donostiko Tolosako juzgatuare bai, pixka da azkenean liburutan, oin arteko oso gutxia eta da, horren izenak eta apenas. Nik uste oinarrizkoa izan da, gure kasuan izan da, jendearekin galetzea eta jendeak aportatzen dizkizun dokumentuak, argazkiak eta gero pasintziakin, persona azar batek hogeita 15-eko argazki batean, 5 gazten argazki edo saltzen dizut argazki, taldetzea azkenean, gazte horiek azkenean kontuatzea 5 adibidez burua etortzen zaite. Euskalduna futbol taldeko 11 jokalari azaltzen zean argazki batean 35-ekoan, eta gero, hasi ginen banaka, eta zauden 3 fusilatu zituztena, beste 2 Frantzian hildako milizian dago gudariak, bat karlistekin hildakoa, da azkenean pixkat horreak, zurkizton dokumentua da hori ez. 35-eko Euskaldunako futbol taldearen argazki bat. Eta horrela, pixkat, puzle bat bezala osatzen joatea da. Eta gauze bat aberan dugu, jendea memoria galdu du edo hila dago. Galdera horren arira, artxiboak eta ongo dira, estadu mailan besatzen dut fusilatuen datuak eta argazkiak ze aksesibilidade dagoen. Oinarte oso txarra izan da, oinartetan etxila zeon. Oindala gutxi jakin genuen adibidez, oinaten dagoela Estatuko Segurtasun Departamentuko, Batutene eta Ondarretako zera dokumentuak alegia oinatin daudela. Oinatik, unbete Hezkuntza Ministeritzak dauka zentro bat, han eta inork ez dakiena, eta han... Archivo Historiko Provincial. Baina orduan... Bai, zerrendakin, eta gaina, guk zuzendariak egin genuen, eta jarrera nahiko ona... Hor begira, hor ez da buru asko nekatu beharrik. Hor, iaz ez bakatu, aurten. Eusko Ikaskuntzak publikatu du Gerra Zibila, hola izendatzen du, nahiz konzertu okerra izan, baina Gerra Zibilari buruzko agiritegi guztien katalogoa saltzen. Esan edut, hor ez da lehen gertatzen zitzaigun bezala, nora joan bagenekien Ferrolen egon zitzezkeela han artxibo oso importantea eta handik 40.000 espediente lortu dira, hau da, gerra kontseilu, konsejos de gerrari buruzko 40.000 espediente lortu dira, gero Artxibo General de Alcalan pentsatzen zen han ere egon zitekeela, eta han ere lortu dira beste 40.000 espediente, hau da, 81.000 espediente momentu honetan Eusko Jaurlaritzak finanziatutako ikerketa edo dokumentazio bilketari esker Arantzadi Zientzia Elkartearen egoitzan 80.000 espediente daude, han oraindik guztiak eta egin gabe, eta gero noski Salamankan ere badaude. Baina edozein kasutan, norbaitek ikertu nahiko balu, gaur egun badago nahikoa informazioa bai publikatuta eta bai interneten jakiteko zuk zure ikerketa egiteko noruntz joan behar zaren. Problema zein da? Problema da, topatu behar duzula, bat, funtzionario bat, non laguntzeko prest dagoen. Bi, agiritegi horretan dagoen dokumentazioa guztia sailkatua dagoen ala ez. Adibidez, Martutenen daude Ondarretako zea batzuk, zati batzuk, Ondarretan izan dako kartzelako sail bat. Hortik zati bat egon daiteke, aipatu, Xaberek aipatu du, beste artxibo horretan.
Eta asko dago sailkatu gabe. Eta gero dago asko eta asko, lehen izan den bezala, bere garaian Martin Villak emandako aginduaren ondorioz desagertua. Hau da, errea, hautsia eta bar. Orduan, gaur egun ikerketa burutzeko baditugun nahiko elementuak eta guías para investigador, horretan lagunduko diguna. Beraz, alderretik ez dago problema. Problema dago esan da bezala. Funtzionariarena, aikepunte bat behar duzu, kasu askotan, eman behar duzu kredentzialak, eta hiru, zu bilatzen ari zen dokumentu hori salkatuta, klasifikatua egotea, eta bai. Baina artxibo horietan lortzen ez dena, baliogarri da ere, zure historia personalerako entrevista, elkarrizketa. Baina elkarrizketa izan dadila gidatua. Eta guk aipatu dugun protokolo hori osatuta dago 75 galderez osatutakoa. Entrevistatuak ez du zertan 75 galdera horiei erantzun behar, ezingo ditu, baina horrekin egiten dena da txekeoa. Eta hori informazio iturri oso importantea eta nik, gure usteaz bentzat, hori lehen etxiko genuke. Ze jendea, artxiboak hor daude. Gure zain. Dirua bali maukagu eta denbora, joan gaitezke. Baina dirua eta denbora izan guk, baina entrevistatua ez bali madaukagu, entrevistagarri izan daiteken ez badugu, jai dugu. Bueno, eskerrik asko, eta jarraituko dugu.